Bueno, arratzalde on danoi eta hasieri emango xo gaurko udalozoaren ohiko bilkuriei. Eta gaurko eguneko lan zerrendan lehenengo puntu daukeu aurreko bilkuretako akten onezpenak hala badagokio. Bueno, 3 akta bialdu zaitzute. Urriak 10, urriak 30 eta azaroak 27. Proposamen bat egin behar dizutet, eta da urriak 10 aktie maigainin ustie, ze irakurtzeako garaxen, daki uste urriak 10 da ordenantza fiskalan aktie, da akta oso luzie irizpen danak ez hartute daudelako eta abar, eta horre emendakinek eta zauden tarteko. Orduan, nola emendakinek onartute izen zien, irizpenak zuzendu eintzien. Orduan, irakurri baldimazute aktie azaltzea jartzeula, urriak 10 egia irakurtzen eta jartzeu. Urriak 2024ko urriaren 10 osoko bilkurak onartu zuen. Claro, hori ezin da. Orduan, claro, bueno, emateunez hor, gaizki ulertu bat o akats bat egon da, emendakineatiken irizpenak aldau eintzituen, eta sartu berrin hasieran guk geneuzken hasierako irizpenak, karo, gero itzein genduna, eta emendakinen bozketak, eta gauzoxedanak ondo daude, baino redakzio dana, testo dana ez da olako egoki. Orduan, irakurtzeak emateu, hori izaten baino nola, 10 aktia inaiz irakurtzen, eta zuen, pixket raro iteu. Orduan, bueno, hori maigainin lagatzie, eta, bueno, zuzentzie akta hori, hau diakti ondo dao, porque itzein dekue, itzein dao, eta horre zantzana dao, eta hori ezin da aldau, baino idatzizkue, eta nola iso ite deon bate, bueno, zuzena izen da xen ezkauko nizuteke, bozketin berko genduke maigainin lagatze deun, eta aurreako zaizetie. Orduan, ados bazaudete, bozketie ingo deu, maigainin ustie bozkatzeke aktau, bai? Pake bat matez ozen ez, bale, orduan, aldeko bozkak, bale, hau batez onartze deu, maigainin ustie, bale. Ondoren dauzkeu beste 2 akta. Alde batetik esan detut urriak 30, ez dakit joni buruz bat ematek zoz ezateko dauken. Hor urriak 30ko akta hortan dano geunden, eta, bueno, ez dakit. Espaldimo ezer esateko, bozketa jarriko dugu orduan. Aldeko bozkak, hau batez, onartute. Eta bestie daukeu, azaroak 27, eta azaroak 27kun, faltazien batzuk. Hemen, jon faltazan, hori. Orduan, ez dakit bat ematez oz ezateko dauken, ez, bale, orduan bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak, bale, bertaratu ginen danok, hau batez onartute, jonek, ez du bozketan parte hartu. Bale. Bale, behin aktak onartute, biharrengo puntua pasatzea. Biharrengo puntu daukeu, Azkoitiko 10 eremuko txalon erreka ekialde 10 sektoreko 10 zukpartzelaren xehetasun azterlanaren behin betiko onezpena. Bueno, irizpenien jartzeun bezala, Muno ezeak xehetasun azterketa bat aurkeztuzun, eremu ontako, eta, bueno, xehetasun azterketa hori aztertu zen teknikoki eta juridikoki, eta, bueno, ondo zauela ikuste zen, eta azaruek 15ko, 2008ko azarun 15 alkatetza dekretuz, bueno, zierako onarpen bat emantzikon horri. Eraguzketa publiku neon da, gaon argitaratu da, baite prentzane azaldu zen, azaruko eta 5, eta denbora bat egon da erakusketa publikun, eta ez da alegazioikion. Orduan, alegazioikion ez danez, behin betiko onezpena dagokixo udalbatza honi. Gai hau, lurraldeko batzordien landu da, eta, bueno, pixkete esplikatzeko, hor txalon ere muen, bai 10 bat eta 10 bai danak daude jarre partzela haute eta abar, eta hor partzela bat munona da, eta hor aurre ikusite zauken pixket, marraztute zauken nolako blokie nahizunekie. Xehetasun azterketa honekin, etxeana da blokie, solerie bere lekun gelditzea gutxi gora bera, baino etxe bizitzak etxeien blokie pixket desplazau itea. Eraikigarritasune eta dana berdine da, baino, bueno, pixket hor, bueno, oin obri egiten nahi gea, eta
gazantubuk eta dikuste bate, eta, bueno, iruditzezikon pixket desplazaute gokixo geldiuko zala txebizitzan zea hori, marrazki hori, horrein berreko etxieko beto geldiuko zala. Honekin etiana da, onartu hori, hemen ez da ondik proiektuik eta ez dago ezer. Baina, bueno, aurrea behire, partzela hori jala atzeu, bloke horren ere ikigarritasun hori, gaur egunin, xetasun azterketa hontan aurkeztu duen marrazkixekin, izango zen. Orduan, irizpena da, behin betiko sonartzie, aurkeztu dan, esan detan, xetasun azterlan hori, biharrengoz onartuteko hau Gipuzkoko Foru Aldundire irigintza plangintzan erregistrun sartzie, eta baite Gipuzkoko aldizkai ofizialin argitaratzie behin betiko zau onartue izen dela. Ez dakit bat ematek, zehoz izateko, bai, Janire? Bai, bakarrik esan xetasun azterketa hontan eragozpenik ez daula ikusten, eta alde bozkako dula. Eskerrik asko, Jose Joaquin. Gu 2007-2008 urte hartan udala gartueko erabakixen arabera, munok egin behar dituen etxe bizitze hauetan. Zuk izan dezun bezala, bi bloke hoxetako bat moitzi dala hemen onartuko dugun aldaketia. Eta, informau gaitu zuen arabera behintzet, hor gazegotua pasatzeala, eta, horren ondorixo, tubo hori libratzeko intentzisukin egin nahi dan aldaketi dela, besteik ez. Eta, aldaketa honi iztixo inungo arrazoi guztien eta guke baietz bozkako dula. Eskerrik asko, Jose Joaquin. Azier? Guk txalon errekakue kontestualizatzeu 2006ko herria eredu horren bueltan. Guk gure irakurketia publiko egin dugu, apuen inguruko irakurketan esan genuen bezala, eta askoitea lantzeneko gure ardurekin hor gaude, baina kasu honetan beste eman dugun nibilbidin batea, baina azten iguala. Ados, okerrezpaldimana aurreko xetasun azterketan munona txalonentzan baite, eta orduan alde bozkau zenuten. Orduan, eremu berdini nahi gea, kasu honetan behauek ezkauteko gauz bat da, geuk ez dixo ikusten teknikoki eta juridikoki etzako ikusi inungo eragozpenik, 2006-en hartu zin erabaki batzuk die, baina erabaki hori gaina aurrea eman da daude, repartzelaute daude eta gauzek einde daude, orduan hor, jabiek eskubide batzu dauzkebe, eta eskubide horiekin, bere eremun hauekie planteau du. Juridikoki eta teknikoki ondo ikusi da, guk hori da planteatze deuna. Baina, onartze dugu hori, hola izen da. Orduan, bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak, kontra, abstentzioa, emaitza, Unai? Aldeko botoak EAJ, Azkoitia Bai eta PSE. Abstentzioa EH Bildu. Beraz, onartuta. Eskerrik asko, Unai. Hirugarrengo puntua pasatzegea. Hirugarrengo puntu da Azkoitiko kale garbiketa zerbitzua emateko kontratuaren esleipenaren onespena. Puntu hau ona, baite ustet, hirugarrengo aldixe dela ekartze deuna. 2008ko uztailin hasi ginen, kale garbiketako zerbitzue lizitazioa ateatzeko uztaileko tamarreko plenoa ekarri gendun, martxan jartzie, onartu intzan ordun, lizitazioa martxan jartzie, publikau zan, lizitazioa, enpresak aurkezteko aukeri eukizeben, kasu hontan bi enpresa aurkeztu zien, kontratazio masek egin die, hau edananak, eta lehengo abenduko bilkurea, ekarri gendun, kontratazio masek ja proposamena intzun adjudikatzie, eta dokumentazio eta eskatzie, lizitazioen puntuazio gexena atadun enpresiei, kasu hontan dela zerbitzu elkartea SL. Orduan, abenduko plenuke onartu intzun, zerbitzu elkartiei esleitzie eta dokumentazioe rekeritzie, behin betikoz esleipena einalizeteko. Dago kisonepien aurkeztu berreko dokumentazioa aurkeztu du, baite 188.700.752,46 euroko bermi ere bai aurkeztu du, eta orduan proposatze deuna daia
gaurko honekin ja bukaeri emango ginoke, onartuko baliz, dala Azkoitiko udalerriko kale garbiketa zerbitzua xede duen kontratua zerbitzu elkartea SL enpresari esleitzea, bere eskaintzan eta administrazio baldintzan zehatzen agiriaren eta preskripzio tekniko horrien bere eraskinetan zehaztutako baldintzetan. Biharrengu dakarreuna da kontratun urteko prezisue 1.033.118,51 euro izengoa, bezabarne eta hortako ja partidiere asignaute dao. Kontratun iraupena laburtekue da, aukerie dao urte betez luzatzeko, beraz gexeneze posturte izango litzezke. Bere importiatiken esleipenan iragarkixe Europar Batasuneko aldizkai ofizialin argitaratzie eta udaleko kontratu gilin profilin 15 eguneko epien horire badator irizpenien, 3. punto bezala, 4. dao ebazpen hau zerbitzu elkartiei, enpresa esleipendunari eta gainontzeko lizitatzaileei eta kontu hartzailetzako departamentuei jakinaraztie. 5. daukeu, esleipendunak administrazio baldintza zehatzen agiriaren 2. eranskinean jasotako langileak hartzeko bete beharra du, eta Gipuzkoako lurralde esparruan bidegarbiketa publikoa ematen duen langilei aplikagarria zaien hitzarmen kolektiboaren xedapenak errespetatu beharko ditu, eta oroar, pleguetan, langileen lan arloko eskubideak errespetatzeko ezarritako bete behar guztiak. 6. Esleipendu ohartaraztea, kontratazio honetan, kontratazio alorreko errekurtso berezia tarteka daitekeenez, hau da, 15 egun dao, rekurso espeziala, rekurtso berezixe jarri leike, orduan ezin deu ja kontratu ezin hau, baizik eta jakinaraztezako benetiken 15 egun egon berdeu, ikusteko batematek sartze aldun rekurso berezixe. Ez paldimau inoke sartzen, orduan, ja 5 egun gexon, ja kontratu ezin hau ingo genduke. Baina, ondiken kontratu ezin da zin hau, egon egin berda, batematek errekurso berezixe sartze aldun. Eta, bueno, horire apuntaute da ozean, amengo irizpenin, eta, bueno, gero ja, 7. eta formalizauko balitzezke kontratue, Azkoitiko kontratu gien profilin argitaratzie, eta dagozkixon, sektore publikoko kontratun registroa jakineraztie baite. Orduan hori da, dakarreun irizpena. Ez daki batematek, Janire, bai? Bai, guk esan alde bozkauko dula, eragozpenik ez dolako ikusten. Ezkarrik asko, Jose Joaquin? Kontratazio maixen da ino bestu eragozpeni jarri eta gurri eman berreko pausuanak ondo mandila, irutxuzaku eta baietz bozkauko dula guka. Ezkarrik asko, Asier? Bai, 2/2016 legin arabera, ipaber da, kale garbita zerbitzun eskumena udala daukela, eta azkena, 2016 nintzen kontratue, ia 9 urte luzau da kontratu hori, eta hori ez dugu ondo ikusten. Konstientegia 2008an Gipuzkoako Foru Aldundizek hitzarmen kolektibo bat negoziatzeko bidirik izula, baina eskumena udalana izanik eta 2008an ondik 2008 arte agostu gabe onda, uste nun hori beste kontratazio bat luzea inbertzala baita, eta gehiegi luzea udala momentu honetan, denbora honetan, eta hor errekargo bidez zein dela, eta hori kontu hartzailikea bere irizpideen kontra azaldu izan du ze hortan, eta gure ustez konpondukoa, eta ja kontratu emango da eta bide emangoa, baina uste du ez dela gestio egokixe izen, hor 2 enpresa aurkeztu zaizkigu eta 9 urtetan zerbitzu bakarrik eukidu kudeatzeko aukeria, eta bukatzeko, esan azken urtetan kritika ugari ondila herritarran partetik, emandan gestizuna, eta ikusi kontratu berrituko ala, prezisuk egunerauko hiela eta guzti horrekin, eta udalan zerbitzu, udalan eskumena dela, guri daukigula kalik garbitatxuk neukitzi, eta zentzu hortan konfiantza boto bat emate du, baina azten nitu ingo dela. Bale, ezkerrik asko, Asier. Horrezan, aurretik eindezun hori dana, bai, alaxe dala. Nik usteet esleipenea pasadan urteko uztailen otamarrien esplikazio danak eman genitula zatik atzeatu zikun, zatik etzikun atzeatu. Por supuesto, geu gehala lelenak nahi diteunak kontratu danak egunien eukitzie, eta harta kontu ertzailetzan eragozpenik ez eukitzeko, ordaindu berreko fakturetan eta abar. Baite esango deu, be haueke zerbitzu baziko bat izen da, kontratu ebuk hauzanine, be hauek jarraitu indebe ematen, eta kexak egongo zien, baina, guri hainbeste etzaizkoa iatzen, kalin garbiketak nola dauden,
geixo da igual, egun batin leko batetik ez dila pasatzen, beste batin ez dila, baina gure arduri eta baite plegotan da ona betetze alde ben, oeste ben betetzen, eta hortako bai izango izut Imanol arduradunekin egun bat bai eta bestie eoteala, aldan zerbizixoik onena emateko eta garbitasunek aldan azkarren eta aldan ondoen egeko. Eta hori izatet, naiz eta zu kontratauk deuki gure ardurie da kontratu hori aldan egokine betetze aldan oestan. Jarraipena ingo show, seguru nao Imonelek berrize jarraituko ula, jake berrize zerbitzu ito gauzakon, arduradunekin, harreman zuzena eukitzen aldan azkaren egin daitzuen egin berrekuk, eta bai izan berde alde hortatik ezkauzako benin gauzek etxeko, berez isek tokaudin inda, oso gutxiten euki deula ez ezko bat, baizik eta justu kontrakue. Ezkauzako benin zozerreatiken ez da olako ondo garbi ute, o ez da kolako egin, zehoze berez ise ondalako, porque askotan behasen errue baino gexo igual, batzutan igual izen leike gurie, en el sentido de zerbait organizau deu, eta ez dixo abisau, eta gero urrengo goizin, etzako egin olako garbitasun zehatz bat. Zaxaugea baite azkeneko urtitan egon dien aldaketa danak kontratu berri hontan sartzie, orduan prezixo igo erie, ez da bakarriken prezixo egunerak etie langilin soldatana baizik eta hor zerbitzu berezi batzuketare gexo sartu indie. Makinas ere aldan berrine sartzi, berrixe da eta punteru esartzi intentau da. Gainin egongo gean kontratu bat da. Hau dana uztaileko plenun azieri emantzikonin itzein gendun, gaurkue da puro tramite izango deu. Dala, dana eman da, honi ez etza botatzie da, lizitazio bertan bera lagatzie, eta kontratazio masek eta indikeun danak alperriken lagatzie. Kasu hontan, importe hau daukelako, tokatzezako honi, baina, azierie eman baginon, aziteko gauze bat bukatziek bere logika badauke eta hori da gaurkue. Baina, konstiente izen da, azieriene aztenio intzinetela, tordun, koherentzixe daukela oine aztenitzie. Alde batetik, bintzat. Zerbait, kexo, zamuzu, ez? Bale, orduan bozketa epiniko deu, aldeko bozkak, nabaldin balaga. Aztentzixue, Unai, emaitza? Aldeko botoak EAJ, Azkoitia Bai eta PSE. Abstentzioa EH Bildu. Beraz, onartuta. Barkau. Konbentzio ina. Lauarrengo puntue daukeu behinbetiko honezpenen berri ematea. Eta hemen dauzkeu, 2024ko urriaren 10ean udalbatzak onartuta eta alegaziorik egon ez denez, behinbetiko onartuta gelditzeie, 2025erako zerbitzu publikoak eman eta jarduerak egiteagatiko tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketa, eta baite 2025erako Zubiaurre Elkargune Institutuko kultur kirol eta izi ekipamenduan eta ugarte igaran estaligabeko igerilekuetan eskaintzen diren zerbitzuen izaera publiko ez tributarioko ondare prestazioa arautzen duen udal ordenantzaren lehenengo eraskinaren aldaketa. Baite onartute gelditzeie, 2024ko urriaren 30ean udalbatzak onartuta eta alegaziorik egon ez denez, behinbetiko onartute kreditu gehigarriaren bidez kredituak aldatzeko 2024 kreditu espedientea. Eta baite onartute gelditzea, 2024ko abenduaren 19ean udalbatzak onartuta eta alegaziorik egon ez denez, behinbetiko onartuta gelditzeie, 2025erako ekitaldirako Azkoitiko udala Zubiaurre Elkargune Institutua Azkoitia Lantzen S.A. Sozietate Anonimoaren aurrekontuak eta aurrekontu kontsolidatua. Eta baite 2025ko ekitaldirako Azkoitiko udaleko langileen plantillaren eta lanpostuen zerrenda. Hoxedanak onartute gelditzeie. Eta horrekin, bosgarrengo puntua pasatzegea, aurrekontuari buruzko informazioa, bi aldu zatzute, 2025ko lelena, kehondikene gutxi moiute ongoa, pentsatzen gutxi moiutekue, ontxe azideulako 2025, eta azkeneko puntua pasatzegea, galde erreguak. Ez daki bat ematek zehose dauken? Ez? Bale, 6 eta 20 dinin, bukatutzat emate dugu. Ezkarrek asko da noi.